Idoiak 25 urte daramatza garbitzaile lanetan. Garbitasuna emakumea, berdintzu, zaintza emakumea, lotu itzen ditugu, ez? Eta orduen, lan mundura etorri garenean, azkenian berdina. Zentro berean eta lanaldi osoarekin, zorte honekoa esan behar, salbuespena, epemotzeko lanaldien 10-tik 8 haiek egiten dituzte. Gure lana ikusten da komplementu bat moduan, gizonezkoen komplementu bat moduan. Lan inbierrizetia 3-4 lekutan, soldata desente bat etxera eramateko, ez da duina. Gizon eta emakumen arteko diferentzia nabaria da baita sektore berean ere. Garbitasunian, 80 piku altu bat emakumea garela, biarian kenduta. Soldata arrakala hori 128koa, diferentzia sektore feminizatu baten eta sektore maskulinizatu baten. Duela 30 urte ekin zion Karolinak kristalezko sabaia usteko ahalegin irmoari. Techo de cristal. Kristalezko sabaia ikusten ez diren gauzek ere osatzen dute finantziazioa lortzeko arazoak bankuan berme gehiago eman behar. O me costó más llegar aquí. Emakume bat zuzendaritza karguan. Para cumplir. Euskal enpresen 10% betetzen du soilik 40%aren kuota. Nadie lo hacen. Aste honetan, kontseilukide izateko emakumentzako prestakuntza ikastaroak abiatu dituzte. También los hombres tienen que prepararse. Gizonek ere prestakuntza behar dute, baina nahi duguna da emakumeak prestatuta ez gaudenaren ideiarekin amaitu. Estamos preparados todavía para acceder a los consejos. Ez dadin aitzakiarik egon. Somos partidarias de las cuotas para empezar. Kuoten alde gaude lagungarriak dira. Pero sí creemos que pueden ayudar. Soldata arrakalarekin bukatu eta berdintasuna lortzeko bidean.